bai. Nahi baduzu hasiko ba. Ohiko osoko bilkura ospatzen dugu 2022ko urtarrilaren 26an arratsaldeko 7:00 hurrengo gai zerrendarekin. Lehenengo puntuan onartu ala badagokio 2021ko azaroaren 10ko eta 24ko aktak. Hor konturatuko zinen 24ko aktan dagoela hori jarrita zera, nik irakurri nebazan adierazpenak jasotzea, hori da falta dana, eta ez gara konturatu, orduan izango litzateke lagatzea hurrengo bilkurarako, hori atxikitu eta bai. Bai, ados gauz hori hurrengorako izteko, eta ez zuen argudizue bakarrik, baizik eta hurrengo zatitxo ere itzuli bari dau. Eta gustoko jakun eskatzie, ze horre agertzen da erderazko parrafuen, el concejalio solidario indica que muestra su pena por el voto en contra del PNV. Baina boskatu eta gero, EAJ-ko hiru zinegotziri eskerrak emon notzezan, eta hori beha agertze gustoko jakun. Jaketa agertzen den aurreko iritzia, ostepoa beha agertze eskatuko baina. Ondo baderitzezu hori egingo dugu, boskatze aldera, 10rekoarekin egingo dugu. 10reko aktak ez daiko misteriorik, aldeko boskak. Hau batez onartu egiten da. Bigarren puntuan, 2021ko azaro eta abenduko alkatetza dekretuen berri ematea. Galderak edo badeko zuez, Azaroko bigarren dekretuan, tokiko garapen sozioekonomiko zerbitzua onartzea izenburu dadekon dekretuan, hor galdera da, zerbitzu hori organigrama berrian agertzen da? Horretan bai. Orduan, asmoa epera ataratzea zala uste genduen guk, badago eperik horretako, pentsatu dago nosko? Oin badakizue gabiltzala lanpostuen balorazioakaz, eta lanpostuen balorazioen prozesuarekin batera joango litzateke planifikazioa be bai. Epe alditan, lanpostu berriak atara, lehentasunen arabera, eta finkatzea gelditzen da hori, baina bai. Orduan, balorazioa egin da gero, egutegi bat markokoa. Azarokokin, printzipioz, bosgarren badeko zalantza hor da, tokiko polizia gisa emandako zerbitzuak aitortzea ez dugu ondo ulertzen. Eskaria langile hori batek egiten da? Badirudi hori eskatzen dela ziurtatzea udaltzaingo lanetan edo aritu izan dela, eta berez hori ez da horrela, eta hori da erantzuten zaiona. Ez estatzen da, aguazil lanak egin zituelako, eta ez hori da. poliziana. Basarokoekin hori, abendukuetan, 25garrena da espediente izte bat emergentziako etxe bizitzana, eta kasuistika zein den jakitia, ez dakigu luperiak eragindako inzidentziana dan, edo beste bat. Justo da. izan zen egoera hori gerta horretik ja okupatuta goan etxe bizitza, eta teknikoak zarratu egiten du espediente hori. Ziurtatu aldugu familia horrek, ero pertsona horrek badaukatela nora joan?
Berez teknikoak esan beharko luke hori eta bestelan prorroga planteatu edo bestelako eraren bat kontsultatuko dugu berarekin. Eskertuko teknikoari kontsultatzea. Egoera zehatza zena jakitea gustukoako. Eta gero, 27 eta 28 kezka bat adierazti ez. Ez dugu lertzen zelan, da gauzan egoeran egon da, lizitazio batzuk atara, bai berdintasunekue edo interpretazio zerbitzuenak eta desierto beltzen dien. Hor uste dut, hausnarketa baten biko zala, ez dakit, enpresak txartu dituteko guz, ero guk ez dugu lana zehatzeiten eta ez dugu prezizioek ondo markatzen, ero ze uste dut lan egoerak Bai, hor teknikoki egiten dire lanketa horiek eta bueno, begiratu beharko litzateke zeintzu diren arrazoiak. Desberdinak izan daitezke, kasua kasu, bietan logikoki egoerak desberdinak dira ipatu dituzun bi horietan. Bai, baina ez da, espaldi zen nahiko ohiko bihurtzen da bilolako egoerak. Bai, kotxe elektrikoen dala, besti dala, esango. Igual hausnarketak, igual zenbakizek zehatzago ero, ez dakit. Batzutan izan diteke zenbakien kontua, beste batzutan interes falta ere. Bestik ez. Barkatu idazu, Hirugarren puntuan, 8. kreditu aldaketaren berri ematea, hori pixkate batzordean komentatu genuen, urte bukaeran, da landuta egoazan hainbat kontu planteatzen dire bideratzea eta horretarako diru txertaketa bat behar izan zen. Eta banan aipatzearren, zeintzuk ziren txertaketa horiek, komentatuko dut zuegaz. Hor, bide publikoetarako, egiten da arlo teknikotik aurreikuspen bat, urte bukaerako lan batzu bideratzeko, 18.000 eurokoa. Gero argiteri publikoan ere, 10.000 euro faltan botatzen ditu teknikoak eta hori ere txertatzen da. Kiroldegiko zerbitzuetan berdin, urteko kontratazioak eta bideratzeko, 14.000 euro. Gero futbol zelaiko makineria kasu honetan izango lirateke aspersoreak berriztatzeko 6.100 euro. Gero bestetik, mankomunitateko urte osoko kitapena enganora zertzeko 1.580,08 euro. Bide publikoen edukiontzietarako 12.500 euro, da neguko bidezentzako kontenedoren erosketa, zailtasunak egon izan ziren kontenedore mota eskuratzerako orduan, enpresa gutxi eta badakizu horra egon izan dela garraio ekasbe arazoak, eta atzerritik ekarri behar dire. Gero futbol zelaian ere, 72.000 euro txertatzen dire, hor bi ekimen gauzatzeko, kanpo itxidura eta barne itxidura perimetralerako. Gero 2.000 euro ekipo informatikoetarako, eta bukatzeko, urtean zehar gauzatu diren herriko eraikuntza desberdinetan gauzatu diren igogailuen obretarako diru laguntzetan 18.000 euro txertatzea eta bukatzeko
hobekuntza funtsetan deskuadretxo bat zertzeko 210 euro. Orotara, berrogeta hamalau mila, 390,46. Hori litzateke urte bukaran egindako txertaketa. Ez dakit zerbait komentatzea nahi duzuen, honen arira edo... Hurrengo puntuan, laugarren puntuan, 9 kreditu aurrekontu aldaketaren berri ematea. Komentatu gendun, nolatan udalkuntzako aurreko ekitalditako zorra kitatzeko zera, nolabait agindua edo geneukala eta hor egiten dela ikusite aurten diru gehiago jaso dugula, kitapen hori egiteko. Txikitzen da aurrekontuan gehikuntza hori, eta horregaz kitatuta geldituko litzateke udalkuntzaren zorra. Berez, 176.753 euro lirateke. Hori da bideratu izan dana. Lehen ez dut hartu hitze, apurat 3 eta 4 punto bizek batera gure iritziz emoteko. Badakigu lehenguen batzordetik pasau ziela aldaketa honek. Jaso gendu zen, batzorde baina ordu batzuk lehena, aztertzeko inungo denpora ibarik. Eta orduen zuek egiten dozuez, eta hain da gero jasotzen doguz, eta gainera denpora gutxiaz aztertzeko. Ez da boskatu bihar, baina boskatu bikoz basan be, ez dut uste gaitasun edeko gunik boskatzeko, ez alde ez kontra, aztertzeko denpora askorik ez dugu eukin. Bai emotozko zinue dela, bai aldundiaren aldetik, udalkutsako likidazio honaz, eta udalana planifikazioe ez dela egokizena. Urte bukaeran, 100.000 euroko aldaketak egin behar zetie, edo udalkutsai 100.000 euro bueltan biheldu behar zetie, aurreikuspena realidadetik aprobat urruntzen dela uste dugu, baina ulertzen dugu azkenengo momentuen egin beharreko aldaketa diela udalak aurrera iteko, baina formakin eta ez gauz bapeadoz. Bosgarren puntuan, onartuela badagokio, berrizko bake epaile titulararen eta ordezkoaren hautaketa, batzordetik pasau gendun, aurreko egunean. Eta hor, txostenean ikusi gendun moduan, bi pertsona aurkeztu izan dire, eta puntuaketaren arabera zerrendatu dire eta hau bidaliko litzateke Euskal Herriko Auzitegi Nagusiari euren izendapena proposatzeko. Gero eurek esan beharko dute bai eskoa edo eskoa. Orduan, ez dakit aurrean. Honetan ez dekogu prozedura inguruen ez dekogu argi, baina suposatzen dugu ondo idala ez, baina zalantza bat suertatziako merituek ikusten dugu zenien, eta betekizunak, betetzen dagoetan pertsonak ez dago plaza ateratzen baizik, eta betetzen ez dagoetan, ez dugu lertzen. Ez dakite, akatz bat dan, horrela, klaro. Azaldu eban garainik aurrekoan batzordean. Ez dugu lertzen. Ez dugu ondo islatu horre, ez da ez ditula betetzen baizik eta ez ditula adierazpen bat egin dula, ez ditula ekarri betekizun horiek.
Gero, hau da, proposamen bat luzatzen dioguna auzitegiari eta eurek konprobatzen dute euren disponibilidad, betetzen dituzten edo ez. Bai, orduan, egisa da txarto jarri dugula hor, ez da ez ditula betetzen, baizik eta ez ditula aurkeztu. Gero, guk egiten diogu proposamen bat, eta horren arabera gero eurak han, batera ezintasuna frogatu beharko dute, edo ez. Bai, orduan, egisa da irakurtzen badozu holan, igual, eraman aldizu hori pentsatzera. Baina ez da ez dituztela betetzen, baizik eta ez dituztela aurkeztu. Da orduan, aurkeztu beharko ditu aurrerago. Izendapena, eske, prozedura pizkat arraldua da. Hau botere judizialetik etorten dan eskumen bat da udalai. Udalak proposatu behar dio auzitegiari nork izendatuko duen bake epaile moduan. Eta udalak eskumena daka ze merituak eskatu aldituen, ez ze betekizunak, porque betekizunak legian datoz. Zuek zinegotzi moduan, aurkezten zarien moduan, legian datoz. Beraz, eurak gero dia betekizun horiek konprobatzen dituztenak. Bai, pizkat arrarua da, baina holan da. Zuek eskumena dakazuen meritua jartzeko eta horren arabera norbait proposatzeko. Baina, bai, egisa da, onartu behar dugu, horre ez dagoela, igual ondo jarrita. Horrela jasota, bai. Bai, ez da ez dituztela ez da ez dula betetzen, baizik eta ez dula aurkeztu. Bestiak aurkeztu egin ditu. Bueno, eta orduan, jarri dugu, bai. Orduan eskertuko genduke urrengorako ez aurkeztua jartzeko eta ez no. Ez, hartar ondo jarriko. Bai. Bozkatzera egingo dugu. Izendapenen aldeko bozkak. Abstentzioak. Eta zeigarrenean galdezkeak ditugu. Planteatzen. Bueno, hemen eta batez beha, aspalditik gatoz apur bat keska bataz eta uste dugu udalai eta instituzioei errespetua zor jakola eta gaurko gai ordena ikusite guk ulertzen dugu pleno bat udal batzak erabakiak hartzeko, ulertzen dugu pleno bat eztabaidarako gune bat moduen eta gaurko plenoa izin da berri emote soil bat. Ez dakigu, ez di ondo planifiketan plenuen datak, beste lan batzuk ez di ondo planifiketan, baina pleno batera honako gai ordena bat azetortie, ez dugu lertzen. Uste dugu, beste funtzionamentu bat eukin biloko leukela plenuek. Hori hausnarketa bat egin duguna da, eta hoxe. Eta bai Gustavo Jakon eskatzie eta eskertuko genduke gainera egutegi bat urteko erobentzete EPK-ko egutegi bat bai batzordiena, bai plenuena badakigu ez dela gauza itxiba, gero bakoitza bere gauza dekoz eta aldatu egiten die eta hori, baina bai eskertuko gendukela bintzete. Bai, atzo denok egiten dugu gure bilerak eta atzo adostu gendun pixkat zirriborroa zuei botatzeko, baina gure artean falta ziren bi pertsona ere zehazteko agerran zuten edo ez, baina badeko guia egutegia prestatuta,
goizean ibili gara komentatzen zertzuk maiatzen arte, begoko aurrekoan batzordean komentatu zituen 3 data, eta ja osatuta dago dana, bale? Eta otsaileko ezoiko bilkura, bai, aurrekontuena, eta, pixkat data guztiak. Maiatza izan ezik, maiatzean sartzen da, begoren maiatzak 3ko data bera proposatu bana, Baina azte dagoelako tartien eta apur bat. Orden, azkenengo galdera erantzun duzu ez? Otsailerako orden aurrekontuek aurkeztuko duzu ez? Da bestek ez? Bueno, buenas tardes, que no he dicho nada. En el mes de diciembre, debido a las intensas lluvias, se produjeron desprendimientos en una ladera del río Oca, afectando a los números 53 y 54 de Sayolente, provocando el desalojo de 2 familias debido al peligro que corrían sus viviendas. Sabemos y doy fe que desde el primer momento el alcalde estuvo con las familias y puso todos los medios disponibles a su disposición. Desde nuestra formación nos gustaría que el alcalde informara respecto a este suceso y nos gustaría que en la medida que fuera posible pues, nos contestaras unas preguntas. La primera, a día de hoy, ¿qué se sabe sobre cuáles han sido los motivos del desprendimiento y cuál ha sido el lugar exactamente para poder situar el problema? ¿Cuáles fueron las actuaciones en los primeros momentos? ¿Qué obras se han realizado hasta el momento y qué proyectos a día de hoy hay para solucionar el problema? ¿Cuántas administraciones están implicadas y qué competencias tiene nuestro ayuntamiento? ¿Y cuánto tiempo se prevé que estas familias sigan desalojadas de sus viviendas? Pixkat, gaiaren berri danok daukogu, bozeramaien batzarrean komentatu izan dugu, berri gehiagorik ez litzateke egongo, baina zehaztuko ditut egin dituzun galderen arabera alditudan gauza guztiak. Pixkat lehenengo galdera errepikatzen badoztazu, David, mesedez, eskertuko nizuke. ¿Qué se sabe sobre cuáles han sido los motivos del desprendimiento y cuál ha sido el lugar exactamente para poder situar el problema? Vale, hainbate galdera egin dituzun ikuste dut, pixkate danak dagozala elkartuta, eta baitetik hasteko, zuk adierazi duzu, pixkate abenduaren erdialdera, abenduak 11, zapatua izan zen, orduntze zuertaz iran 20 egunetako euriten ondorioz, batez ere, etengabeko eurite ondorioz, luperixa lurjauzi potente bat, Sakonandi errekastoaren sorburu inguruan, eta hori da gutxi gora bera, geologoak markatzen duen sorburua, eta Sakonandi errekastotik okaraino lurjauzi guztia okako etxeetaraino batorri izan. Okako lurjauzia pasa eta okako lehenengo etxeko plataforma horretan gelditu zen harri, enbor eta bestelako saskar pilaketa. Eta, etxeraino heldu zen tramo baten. Zubira ere heldu ziren harribolak, eta zubiko pixkat kota ere kaltetuta gelditu zen zentzu horretan. Nik uste dut lehenengo galderari pixkat erantzun deutzut, baina hor geologoak oraindik bere lanak ditu esku artean, eta nahiz berak esan sorburua inguru horretan dagola, Sakonandiko errekaren sorburu inguru horretan, azken eolikoetatik bera dago sorburua, eta inguru horretan kokatzen du berak lurjauzi hauen sorburua edo.
Esan bezala, hortik aurrera, abenduaren 11-tik aurrera, egun horietan, kudeatu izan zen zerbitzu desberdinekaz, larrialditako zerbitzuekaz, gero suhiltzaileekaz, baso zerbitzuarekin, ur agentziarekin, pixkat, behar besteko koordinazio lanak, eta pixkat bideratu zen geologoaren laguntzaz, hau abenduaren 11-an izan zen, 13-urako astelehenerako ja geologoa genukan, eta batez be, profesional aditu baten gomendioak behar ziralako udalak kontratazio hori egin eban batez ere pertsonen eta gero kasua kasu, kasu honetan ondasunen zaintza eta segurtasunerako. Eta geologoak eman dituen gomendioen arira joan direbe gauzak bideratzen. Lehenengo momentutik ura agentzia gonda hor sartuta, eta momentu honetan udala dago koordinazio lanetan ura agentziarekin, ze hori da momentu honetan dagoen erakunde bakarra kompetentzia duna inguru horretan ekimenak gauzatzeko. Orduan, udalak, esan bezala, kontratatu duen geologoaren bitartez, segurtasuna bermatze aldera, gomendioak helarazi, kompetenteak diren erakundeei inguru hori egokitzeko eta segurtasuna bermatzeko. Hori da, momentu honetan daukaguna. Tartean, aldundiak, bertan, badakizue dagoela Markinako bidearen zubia, eta hor zutabe bat deuko justo erreka ertzean, eta zutabe hori ez dago ukituta, baina lur-jauziarekin zutabearen zati bat gelditu da biztan. Orduan, badakigu, aldundiak ere hor lanketa bat egin beharko duela, zutabe inguru hori ere ganoraz eusteko edo babesteko. Horretan behibili gara, eurekaz harremanetan, eta gero bestetik, logikoki, oin momentu honetan eginda ur-jauzitik okako etxeetarako errekastuaren zati hori garbitu, errekastuari pixkat lehen goratu, ezta? Lur-jauzia gerta horretik errekastuak zeukan bidea edo trazatua pixkat berreskuratu, izan da neurrian, erreka garbitu, zubipea garbitu, pixkat sakontasuna eman zubiari, eta oin geldituko litzatekena, izango litzateke geologoak urarekin batera, koordinazioan, ur-jauzitik gora dagoen eremu guztia. Hori da eremurik, esan ginke, sensibleena edo... Eta gero bestetik, oka aipatu dugu, baina okatik bera ere, badagoz beste etxe bizitza batzuk, badagoz beste zubi eta eremu batzuk, ura agentziari be pasatu dizkiogunak, zeintzuk lirateken punturik ordinenak edo arriskutsuenak. Kasu honetan Larizko hori bai da, egun hauetako zera, Larizko erdiko zubia ukituta dago, eta hori begiratu beharko dute, urako akabizatuta dagoz, eta espero aste honetan ere gelditzea, gure teknikoak eta urakoak koordinazioan ere dagoz, eta barikunetan uste dut, birpasatuko dutela eremu hori. Eta gero, aipatu duzu, familiak etxeetatik atara zirala, pixkat teknikoen txostenen arabera, pixkat euren segurtasuna bermatze aldera, eta geologoaren berbetan, berak oraindik ikusi behar dau txosten, behin-behineko txosten bat, baina falta da
behin betiko txostena gauzatzea, eta behin betiko txosten hori gauzatzeko behar da ura agentziaren espreski lanketa bat, ikerketa jatortengo berbea, errekaren abiadura, hau da, errekaren urak daraman abiadura neurtu egin behar du, ura agentziak, eta datu egin arabera, geologoak jaukiko du gaitasuna, zehazteko bere plangintza, eta horren arabera ere, esango du, behitu, hemendik aurrera, bai, sartu algara edo ez, baina datu horiek behar ditu, espreski segurtasun bat bermatzeko. Eta ura lanean dago horretan, eta koordinatuta daude esan bezala zentzu horretan. Pasaren astean egon ziran, gai horiek bertan tramitatzen euren artean, eta adostasuna lortu dute eta aurrera doaz. Eta hori da, egin genezaken irakurketa, gero ikusi badozue, datorren astelehenerako lurralde batzordeko deialdia bota da, eta hor jasota dago txostena, eta berri emongo daia sakontasunez. Entonces, de momento no se sabe cuánto tiempo van a estar desalojadas las familias. Ezin dugu ziurtatu, azkenean gai oso delikatua da, eta denok ulertuko dugu, badan nahi dugula pertsonen segurtasuna bermatzea, eta hor tekniko uste dute serioak ditugula eskuartean, eta nahi dituzte gauzak ondo bideratu badakigu, egonezina sortarazten duela familiengan, normala danez, baina gauzak ondo egitea nahi baditugu, hor badakizu geologoa planteatzen ditu hiru izena toki edo, semaforo sistema aplikatuz, berdea egoera normalean bertan etxean egoteko, bai egunez eta gabaz, gero laranja izango litzateke egunez bai, baina gabaz ez, eta gorria egunez ez gabaz, eta semaforo hori aktibatzeko behar ditu ura agentziaren ikerketa horiek, ez badituzte neurtzen uraren eraginak, errekaren abiadura eta urak izan dezaken eragina, ezin daiteken neurtu, benetan inguruan zer nolako larrialdi egoerak suerta daitezken, eta hori ari dire lotzen. Horrezegatik txostena ez da behin betikoa, da behin behinekoa, eta ezin dau ziurtatu. Espero ahalik eta azkarren lotzea kontu hori. Badago besterik, bukatutzat eman duen duke. Eskerrik asko.